Gaurkoan Txingudi ikastolara gerturatu gara, proiektu berezi bat ezagutzeko, izan ere eskolan egiten dituzten jardueretatik pixka bat berezia dena, izan ere bertako ikasle talde bat duela gutxi Tallinen izan dugu, Estonian, eta bertan elkartruke batean parte hartu dute Erasmus programari esker, eta honetaz guztia hitz egiteko Mare Izagirre eta Irune Fernandez ikasleak gonbidatu ditugu haien esperientzia partekatu dezaten. Beraz, pixka bat kontestuan jartzeko neskak konta iguzu, nola izan duzute proiektu honen berri, nola azaldu zizueten irakasleek bertan parte hartzeko aukera? Berez, lehenengo aldia esan zegutela da aurreko urtean, aurtengo kurtsorako hautazkoak aukeratu behar zirenean, zegoen aukera Erasmus Pluseko proiektu batean parte hartzeko. Zela Europak ordaintzen zuen bidaia bat, noan egiten zen elkartuke bat beste herrialde batekin. Hasieran ez zinen ziur ea ze herrialde izango zen, zegoen ere aukera Alemaniara joateko, baina kurtso hasieran esan zeguten izango zela Estonia, eta horrela izan zen. Horixe da, kasu honetan Estonian egon zarete, beretara joateko aukera izango zenutela aurkeztu zizuenean, zenolako inpresioa izan zenuten, zer iruditu zitzaizuen? Inpresio oso ona izan nuen, azken finean helburua delako beste pertsonekin, beste herrialdeko pertsonekin zure kultura partekatzea, eta oso impresio ona eraman genuen. Konta iguzue, imaginatzen dut, proiektuan zuzenean parte hartu aurretik, hau da, bertara joan aurretik, eskolan nolabaiteko lanketa egin duzuela, ikasturtean zehar, nola landu duzue, zer egin duzue, pixka bat nola prestatu zareten? Izan da pixka bat prestatzea nola, azkenean pertsona bati nola erakutsiko zenioke zure kultura osoa eta zure bizimodua. Orduan, ditugu proiektu ezberdinak, egia da ere nola Europa gordetzen duen eta den Europako proiektu bat egin behar da dituzula hainbat proiektu eskatzea dituztelako. Orduan, azkenean, egin dugu hainbat proiektu haiei erakusteko, adibidez, gure hizkuntzei buruz, Euskadiko historia eta hizkuntzei buruz. Horixe da, eta zuek izan zineten ara juten lehenengoak, ez? Bai. Konta iguzue, nolakoa izan zen esperientzia ara iristerakoan, espero bezalakoa, edo pixka bat nola bizi izan zenuten? Ni hegazkinetik oso urduri nengoen, zen, azken finean zoaz, ez duzu ezagutzen familia baten etxera, eta ni hegazkinetik oso urduri nengoen, eta gero astean zehar esperientzia bomba izan zen, ikastolan ginen klaseak ematen, gero ere joan ginen itsasontziko museo batera, eta... Oso ondo, azkenean da, ez da bidai bat non zoazen hotel batera, eta zoaz familia baten etxera, eta azkenean sartzen zara beste pertsona baten bizitza. Orduan, da modu bat nahiko berezia bidaiatzeko, baina, eta oso ezberdina eta oso interesgarri. Gainera, hori aipatu zuen moduan, familien etxeetan egon zineten bertan, hori ere berezia izango da, ez? Azkenean, bakoitzak bere etxean bere ohiturak dituelako, bere bizi moduak, orduan beste realitate batzuk ezagutzeko aukera emango zizueten, ez da? Azkenik, hemengo ohitura desberdin bat zen, etxean sartzen zinenean, zapatillak kendu zenitu. Eta, bai etxean eta bai edozein toki itxitan, eta eskolan adibidez ere ematen zituzten denak beste zapata batzuk aldatzeko. Horrelako kultura aldaketak bazeuden asko, eta izan zen nahiko berezia. Hori da, aipatu duzuen bezala, ez da bidai simple bat, baizik eta hori, bai kultura, bai haingo ohiturak ezagutzeko aukera izan duzutelako, ez? Azaldu duzu ere, han ere, eskolak jasotzen zenituztela, beraz ez diren denak oporrak, ez? Ez. Eta gainera klaseak ziren estoniarrean, orduan esesten ginenan eta... Eske askotan ez zen zurretzen, orduan. Baina, ikusten zenun beraien egunerokoa nola zen eta ze klase ematen zituzten, adibidez, zeuden gauza ezberdin asko honekin konparatuta. Hemen ordutan, ze ordutan jatez zuten, zen adibidez, hemen guk daukagu 11etakoa, eta bainoan beraiek 11 zuten jaten lehenengo platerra, bigarren platera, eta hori zen oso desberdina guretzat. Hori da, eta gero irakasteko modu bat den adibidez, hemengo klaseak iraute dute guriak bintzat 45 minututan, ziren 45 eta 10 minutuko deskantxoak klase bakoitzaren artean.
eta zituzte pues, denda bat eskolan, eta zen nahiko ezberdinagoa dena. Bai. Eta ikasleekin nola moldatu zarete? Haiekin ingelesez zaretuko zinaten, imaginatzen dut. Ondo moldatu zarete hizkuntzarekin. Bai. Eta ikaskideekin eta han, aurretik ez dakit haien berri izan zenuten, nolabait haiekin harremanetan jarri zineten, hau da zuen bikotekideekin edo nolakoa izan da esperientzia hori? Estoniara etorri aurretik bidali genizkion nola karta batzuk, eta beraiek ere bidali zizkiguten kartak, eta horrela pixka bat ze gauza gustatzen zizkion, ze nolakoak ziren beraiek eta aurkezpen karta bat. Hori. Eta gero esperientzia bueltan izan duzu dute, hau da, haiek etxean hartu behar izan dituzuen, nolakoa izan da esperientzia hori? Egia da, beti nik uste dut disfrutatzen duzula eskozera joan zaudenean, ze honera etorri direnean da pertsona bat zure ardura, orduan zaude egunero teniente zer egingo duzun edo pertsona horrega bertzen nahi duen. Egia da, dela haientzat, guretzat izan zen bezala, haientzat izan da oso ezberdina. Orduan, ditugu nahiko egoera bereziak askotan, baina orokorrera oso. Hori da, azken finean ardura bat da, ez, norbait berria etxean izatea. Gero ere, konta iguzu, imaginatzen dute esperientzia honi esker, gauza berria ikasteko aukera izan duzutela, bai han egon zaretenean, baina baita ere, bertan, hemengo kulturarekin loturik, edo agian ezagutzen etzen dituzten gauzak, edo hiriarekin loturikoak, ez da? Bai, adibidez, joan ginen Abadiako gaztelura, ni ez nintzen inoiz joan, eta bistak oso politak ziren, eta ere gauza berriak egin genituen, adibidez surfeatu genuen, gero ere albaolara joan ginen, eta azken finean horri ez duten ikusi pertsonak zurekin etortzea, hori oso polita da. Eta zuen etxeetan nola hartu dituzte ikaskide berriak? Erresa izan da esperientzia? Egia da, pertsona bat atorrenan zure etxera moldatu behar duzula ala etxeko guztiak moldatu behar direla, askotan gure kasuetan edo joan behar izan gara etxeko beste baten logelara lotara, edo azkenan eman nahi diozu berak ere behar duen pribazitate hori. Orduan, egia da, ematen duela asko ere pertsona bat eukitzea ze familiarekin ere sortzen duen nahiko harreman ona eta kontatu ditzake bere herrialdeko gauzak eta konparatu ditzake hemengoekin. Baina egia da dela nahiko bukatzezu nahiko nekatuta, ze da berezia, azkenean. Hori da, Eta esperientzia guztia bizi ostean, zer izan dagin gustatu zaizuena edo azpimarratuko zenuketena? Beste kultura bat bizi izan. Beste pertsonen lekuan jartzea, beste pertsonen bizitza bat bizitzea, eta hori azken finean da, ezin duzu beste gauza batekin aldatu, zeren da esperientzia bat izango duzula, momentu batean egiteko eta jazta. Hori da. Nik uste dut azkenean bidaiatzea beti dela ona eta beste kulturak ezagutzea beti dela ona. Eta kasu honetan, eki dugu aukera bizitzeko beste kultura bat askoz sakonagotik eta ulertzeko ere pertsona baten bizimoda nola den beste puntu batean, ze askotan ez dugu uste, baina dira guztiz ohitura ezberdinak. Orduan, eta gero sortzea ere horrela harremanak, ze egia da adibidez Estonia dela herrialde bat, igual beste kasu ematen ezin etergela jungo edo ez da infamatu, orduan sortzea horrelako harreman bat hango pertsona batekin da oso behazka. Horixe, eta amaitzeko neskak konta iguzue, ikasle batentzat horrelako esperientzia bat bizi ahal izateko aukera izatea, berazgarria dela uste alduzuen, beste ikaslei gomendatuko zeniekete edo zergatik gomendatuko zenuten honetan parte hartzea? Ni beste eskolei edo beste ikasleentzako gomendatuko nuke, adibidez ez bazara oso irekia, esperientzia hauek laguntzen dizu lagunak egitea eta beste pertsonen lekuan jartzea. Nik uste dut hori, lehen esan duen bezala bidaiatzeak beti emango dizkizu gauza onak eta dela esperientzia bat orain gaztea garela aprobetxatu dezakegula eta oso gomena. Bikain neskak, mila esker esperientzia guztia gurekin partekatzeagatik eta eskerrik asko, laburpen oso ona egin diguzue. Mila esker. Eskerrik asko.